iPhone berria deitzen duten, gauza izugarri, zakit, nazkagarri garekin. Normaltasun berria txarra izango da, aurreko normaltasuna txarra zen bezala, baina oraindik iruditzen zait, oraindik zapaltze fase larriago batean sartuko gara, ez? Zer normaltasun berria zer da? Bada, individualizazio gehiago eta sumisio gehiago. Hori da, normaltasun berria. Orduan, presa duete, normaltasun berria onartzeko, ba, ni bentsatzen. Baina, aserretzen hau ikustetelako oso bakarri gaudela. Horren aurrean, ez? Lehen agertu da hemen, olatuko barruan, ez? Bakarri gaudenean, gehiago sufritzen dugu. Eta, bueno, bakarrik ez gaude. Hori da, albiste ona, baina kostatzen da, gure parekoak aurkitzea, ez? Eta identifikatzea. Eta, netzat, olatuko alde batetik hori da. Bere ala identifikatzea zein dien, ez? Ba, nerekin batean normaltasun berri hori nahi ez dutenak. Igual ez dugu horrela planteatu behendik, baina nik uste hori konpartitzen dugu. Modu ezberdinetara, batzuk igual hitzez espresatzen dugu, beste batzuk sentitzen dugu, baina bueno, hor gaude. Erauntxi neoliberala dator, azken aldian politikan, eta batez ere politika eraldatzaian edo mugimendu eraldatzaietan gabiltzanok, asko esaten dugu bizitza erdigunean jartzea eta, baina bizitzen egun prozesua justo kontrakoa da, heriotza erdigunean jartzea dena. Hau da, gaur egun politikak eta botere ekonomikoek erabakitzen dute nork daukan eskubidea bizitzeko eta nork ez. Hori nekropolitika ditzen zaio. Eta beste konzeptu bat, baina barneratu behar duguna zen inguruan daukaguna nekropolitika da. Hau da, nork erabakitzen du nor bizi daiteken eta nor ez. Eta guk nahi dugu erabaki, bizi nahi dugula eta nola bizi nahi dugun. Hau da, gaude justo kontrako ibilbidean. Eta nik uste, izan zen, konfinamenduaren lehenengo egunetako hola sentsazio oso pasajero bat etenarena. Momentu batean fantaseatu genuen inkluso eten luze batekin, ez? Asko, denek igual ez, baina zenet, eten, ez? Eten eta gelditu ari hau. Eta gero ikusiko dugu, zer egiten dugu. Baina ez digute hori ere, etena ere ez digute gutzi. Hau da, sensazio hori sentitu eta bi egunetara ginen, edo situazio ezberdinetan, batzuk bakarrik bizi zinetelako eta lan gehiago, oza ez dakit inguruak bultzatzen zintuztelako lan gehiago itera. Beste batzuk etxean hiru hor genitulako eta nahiko genulako esnatu, jaten eman eta ez dakit. Bizirautarekin gure artean akatu gabe. Hola izan da. Orduan, ez diguta etenerako aukerarik ere eman. Eta nik uste badaukagu etenerako eskubidea. Eten zer eta zertarako. Eten behar dugu sistema hau. Horrela ezin da bizi. Hori ustez sentitu dugula denek. Horrela ezin da bizi. Eta egin arazi nahi duten bizitza ere ez da bizigarria. Orduan zer egin behar dugu, eten. Etena izan daiteke batzutan fisikoa eta benetan eten. Beste da, eten bat ez mentala egitea. Eten behar dugu sistema honekin. Nik uste garrantzitsua eten zertako bizitzeko eta gozatzeko. Zertaz. Zer da bizitza ez da harremanak izatea, harreman horietaz gozatzea. Ez dakit, udaran lasai egotea, lanik ez egitea. Zene, hau tabua da eta kooperatismoan tabua da. Zene, ez lana ona da, ez, zergatik. Lan gutxi egin behar dugu, hori izan behar dugu gure helburutako bat. Ez dugu lortzen, da lan asko egiten dugu. Gauzak aldatu nahi ditugulako ere, baina lan ez egitea ere, edo lan gutxi egitea edo gozatzen dugunarekin lan egitea ere, eskubide bat izan beharko litzake eta hori da lanaren buru jabetza lortzea, ez? Benetan, nahi duguna eta nahi dugun denboran lan egitea. Denbora izateko, zertarako, baulatuko bezalako proiektuak bultzatzeko, zen denbora falta, ez da, ez dakit, bere zor dagoen zerbait, denbora falta, sistema sortzen digun, zera ez, okupazio etengabekoaren, zera ez, diktadura hori. Horren hori, eten behar dugu bizitzeko, gozatzeko, harremanez eta komunitateaz. Hor dago, erdigunea. Luzez, bizitza hori da, harremanak eta komunitatea. Hortik kanporako guztia, utz dezagun kanpoan, eten dezagun. Beharrezko ez dena, utzi dezagun alde batera. Eten, eta zaindu. Eta elkarri lagundu. Zaintza ere, dekalogoan bertan, nik uste egindagun gauza politetako bat izan da, COVID-aren garaian, justo dekalogo bat ateatzea, bestela ere egin barko genukena, baino, ez dakit noiz egingo genuen. COVID-ak ekarri dugu ere gauza bat, eta da, buruan genitu nahi bat gauza, batez ere zaintzarekin, elkar laguntzarekin ikustekoak, azeleratu behar izan ditugu beharrak obligatuta.
Bestela ingo genitun, bai, mendi bi urtera, bi urtera, baino, segituko genuen, rodilloan. Eta hori ondo egin dugu, hau da, rodilloak harrapatu gaitu berriro, rodilloan gaude, baino, jakin dugu, rodillo horretatik ere behar oinarrizkoak identifikatzen eta aurrera egiten, ez? Orduan zaintzaren garrantzia hiru dimentsio horietan, ez? Bizikidetza unitate, ingurune, bakoitzak definitu ezala nahi duen bezala, baina bizikideekin ondo zaintzea zen. Nik daukaten zagete, pena ondienetakoa gara honena da, batez ere hurbileko bizikidetza erre egin dula, egoera honek. Inez baino gehiago diskutitu egin hurbilekoekin, eta hori ez da bizigarria. Baina hortara eraman gaitu batez ere rodilloa onartzeak. Zergatik ondi eskolak martxan? Zait, da galdera bat. Egon behar zuten? Ezen hobeto etetea hasieratik irail arte? Da, nire reflexio bat, baina horrek eraman du, bizitza, kontziliazioa, ez esatena, kontziliazioa gezurra ondi bada, kontziliazioa ezin dugu onartu, kontziliazioetik harata hojun behar dugu. Zaintza integral bat behar dugu, ez kontziliazioa zen kontziliazioa da onartzea, bizitza eta lana inkompatiblea direla. Eta behar ditu gula tresnek, inkompatiblea den hori, kompatibilizatzeko. Eta gure buruari trampa jartzen nahi dugu, eta muga oso ertxiari dugu jartzen, harata hojun behar dugu. Nola? Eraiki beharko dugu modu hori, ez da erresa. Baina baita interkooperazioa, ez? Interkooperazio eskema horretan, nior, ba, pozinago, olatuko pen uste detelako, eman ditugu aurrera pauso batzuk, bestela ere kostatuko zitzaigunak, ez? Zena, zaintza, dekalogo ateratzea, martxan jartzen astea, interkooperazio funts bat, gure artean, izango ditugun, diru beharrak kolektiboan asetzeko, harata hojun beharko dugu, zena, igual zaintza kolektibizatu beharko dugu ere, eta igual olatuko beda espazio on bat horretarako, ez dakit, botatzen dut, zen, etorriko dien urrengotan, ba, goza berriak erasmatu beharko ditu, baina indarra hor jarri behar dugu. Hor mutualismoa klabea, eta horregatik nago, hain obsesionatua ere. Mutualismoa ez da lagunaro bakarrik, lagunaro mutualismoa da, eta ez da dirua bakarrik. Mutualismoa da, guk bizitza bizigarri horiek egiteko, etorkizunean izango ditugun beharra, aurreikusi, eta gaurtik hasita horiek asetzeko bidea jartzea materialak, eta antolaketakoak, eta diskursiboak, eta behar ditugunak. Baina, ja, hasita, hau da, hemendiko gehi urtera modu batera egon nahi badugu, gaur egun hasi behar dugu mutualismoa antolatzen. Hori ikusi dugu, zenet, COVID-a etorri da, eta, bueno, zenbat kostatu dugu tresna sortzea nahiko azkar, ez, hiru hilabetetan edo, baukagu, funts bat, tesoreria, eta behar ditugun hiru kontuak asetzeko. Baina, etorkizunean, guretako bakoitzak zaintza beharra ditunean, etxera eramango dugu herriro arazoa, gordeko dugu gaur egun gordetzen bezala zen, krisi honek baldin badauka zerbait, osasun krisia izatea zen parte da, zaintza krisi bat daukagula muturan aurrean, ezin dugu, ja kolapsatu duna, baino etxeetan gordetzen dena batez ere, edo sistema publikoan aldun neurrian, baino liberalizatzen ari den sistema publiko batean, ez? Orduan, hor badaukagu kriston erronka, erronka komunitarioa, etxean gorde behar dugu, familietan gorde behar dugu, edo gai izango gea, hemendiko gai urtera, gure zaintza sistema propioa izateko, komunitario publikoa izango dena. Hor daukagu kriston erronka. Eta azken dimentsioa edo gizartera begira, ez? Gure komunitate ireki zabal horretara begira, gu daukagu eskaintza bat egiteko, zaintza eskaintza bat. Guk egite ditugun gauza horiek, baliteke, balio izatea, etorkizunean ere, sistema publiko komunitario sendoago bat izateko, beste ideia batzuk ezartzeko ibilbide horretan, liberalismoari eta nekropolitikari muga jartzeko. Orduan hor badaukagu zer egin eta hor diskurtsoa adiez garrantzitsua da. Ez bestetan praktika den bezala diskurtsoan ere badaukagu zer esana. Badaukagulako munduaren beste ikuspegi bat. Eta badakigu egiten. Eta hor esaldi simple batekin, baina honetzaten klabea eta denetarako eta argiakoe gainera aplikatzen duten adiez beraien arpidetza sisteman, eta da, bakoitzak bere beharren arabera, bakoitzak bere beharren arabera. Gezki apuntatu edo. Bakoitzak bere almainaren arabera, bakoitzari bere beharren arabera. Zanet, oso, zera, simplea da, baino, eman dezagun denek, aldeguna, momentu bakoitzean, aldeguna, eta eskatu dezagun ere, behar dugun hori. Baina egin dezagun hori, modu kolektiboan, denerako. Zor dago lako,
hau oso pertsona bizardun famosoak esan zuen, eh? Zanet ez denik asmatzen, baino oso garrantzitsua eta oso oinarrizko kontua da. Eta hori ez, eten, zaindu, elkarri lagundu, eta egin eta eraldatu ezagun. Eta hori, guk publikatu genuen idatzia, maiatzaren bataren, inguruan ez dakit irakurri dezuten denek, askal, altxaskoa, irakurri zutenek. Vale. Irakurri gara zute, bale? Baizen, eta da, berroitamar, kutxoa, era. Eta hor jartzen genuen mundu berri bat eraikitzea tokatu zaigu, denoi. Esan, zen bi aukera ditu edo, eta ez naiz oso dikotomia zalea, baina, bueno, bi aukera ditu, kasu honetan. Bada, onartzea normaltasun berria, hau da, sumisioa eta individualizazioa, edo mundu berri bat eraikitzea, zen mundu, ba, ikusiko dugu. Ez, hoi da, zailtasuna daukanak, mundu berriak eraikitzeak, hau da, ziurtasuna nahi ditugu, eta gizarte honen, zera, ezaugarrietakoa da, ziurtasuna behar ditugula, eta hori hola da, ziurtasuna behar ditugu denok. Baina nekropolitika justo horretaz, aprobetsatzen da ziurtasun beharraz. Gizartean ziurtasunik ez dagoenean, ziurtasun faltsuak sortzen ditu, zera ez, ba, autoritarismoa eta bestelako, zera ez, hildo politiko oso arriskutsuak lantzeko. Guk eman behar ditugu ziurtasunak, baina guk eraikitako ziurtasunak. Eta hor dago erronka, guk eraiki behar ditugula ziurtasun berri horiek. Eta ziurtasun berri horiek izan behar dute identitarioak, eta izan behar dute ere materialak. Eta, hau da, bi zerbaitan ere funtzionatzen dugulako, behar dugu nolabaiteko pertenentzia bat, baina behar dugu ere segurtasun material bat. Eta hori ere guk sortu beharko dugu. Zorban, hor dago zailtasuna, sujetu bat eraiki behar dugu, sujetu eraldatzaile bat. Neurri batean bagea, baina zer egin dezakegu sujetu eraldatzaile hau benetan izateko, ez, herri honetan, benetan eraldatzaile eta benetan ez neoliberalismoari freno bat izateko, bai, hemen gaude 50 pertsona, ez? Freno bagea neoliberalismoari, bueno, ba, ez, baina izan gaitezke, edo behintzat gure bizitzetan eta gure komunitateetan freno hori eraiki dezakegu eta oso garrantzitsua da. Eta sujetu eraldatzaile hori sortzeko elkartu beharko dugu beste askorekin. Eta hori ere onartu beharko dugu. Hala, gure identitatea sortu beharko dugu, baina identitatea ireki bat besteekin ere sujetu hori sortzeko eta benetan izan gaitezen frenoa eta aukerak baditugu. Irakurriko eta azken zera, parrafoa zerena, baina Alai Ondokoek egin zuten izugarrizko diseinu polita zerako, argiarako eta eta mundu berri bat eraikitzea tokatu zaigu, denoi. Ekonomia sozial eraldatzaileko enpresa komunitario eta eragileok prest gaude etorkizunari heltzeko. Etorkizuna guztiontzat izan dadin. Ekonomia bizitzarako antolatzen jarraitzeko. Planetaren mugak aintzat hartuz eta proiektuen bizigarritasuna erdigunean kokatuz. Bakoitzaren onena emateko garaia da, hau ere garrantzitsua. Orain arte gehien sufritu dutenei etorkizun duin bat eskaintzekoa. Krisi honetan, guztion bizitzen alde lan egiten dutenei eskertzekoa. Bidea urratzekoa. Bizitza bizigarriak denontza posible egitekoa. Etxean gaude, ja ez, orain kalean, egon beharko genuke. Baina ez geldirik. Eta pausoak ematen jarraituko dugu, oda gure proiektuetatik. Atzera ez egiteko, modu bakarra, aurrera egitea delako. Hau da azken, esaldean etzat, da karta politiko bat datuzen 10 urtetarako, balio du, hainbat gauza bertatik abiatzeko, bakoitza gure proiektutatik, gure bizitzetatik, baina badago zer egina. Eta bukatzeko, hori, egitea, hau da, hau egin egin behar dugu. Eta guztiok egin behar dugu, egiten dakigun horretatik eta elkarrekin indartsuago. Eta egiten duenari errespetua izatea. Hau ere, oso garrantzitsua zen, badago ohitura handia egiten duenari edo ausartzen denari nolabait frenoa jartzeko, eta tamalez, esango nuke gure inguruan asko ematen dena, orduan egiten duenari errespetua, egiten duenari lagundu, eta egiten duenarekin saretu. Egin dezagun, eta bueno, bukatzeko, konbaitasuna, mutualismoa, osasuna eta oporotasuna denontzat.